Paul 16 urteko mutiko bat da. Bere lagune laguna eta bere gurasoentzako primera kumea. Txikitatik gaizotasun bat izan du, baina larria ez denez jende oso gutxi daki. Ez ditu notas altuak ateratzen, baina bai egokiak. Oraindik ez dakiz ez nahi duen hemendik urte batzuetara, baina beti izan du gustoko mekanika arloko dana. Bere gurekoa ez da batera erraza. Medikamendu asko hartzen ditu eta horretaz aparte, kirol asko egiten du. Beretzako berezasuna oso garrantzitsua delako eta horregaitik bere gorputza asko zaintzea salbatzen da. Oso ona da eskupilotan. Belaunaldi transmititu duen afizioa da bere familian. Margosten ere oso ona da, baina ez dio inori esaten, badakikulako nolakoak diren gaur egungo estereotipoak. Paul hemen jokatzen zuen guztietan, bere aititeren argazkia estimuz begiratzen zuen. Bere aitite erakutsi zion gaur egun eskupilotari buruz dakien guztia, Hilario Azkara eta Lupiola. Eta batez ere, irabazitako partida guztiak berari dedikatzen zion. Bere omenez, Elorri osoko frontoia, Hilario Azkaratiren frontoia bezala daitzen hasi zen, eta bere argazki bat ere badago. Paul hemen jokatzen zuen guztietan, bere aititeren argazkia estimuz begiratzen zuen. Azkarate bezala ezaguna da, eta pilotari profesional bat izan zen, atzelaria. Baina hori ez da berarentzat oso garrantzitsua. Bizitzak aurre egiteko ematen dion indarrazko pilota da. Baina azkaraterren ezaugarri handiena, bere arazoi aurre egiteko ibiltzen zion gogoak ziren, eta hori da Paul aterazten duena bere egunerokoan. Kere, euskal kulturetan sinestan dut. Gurarbazo ez zitimena bitxidik irauteko.